Eta zezinea baiten zan, ez da? Oinbe bai. Oinbe bai, eta zelan iten da hori ba? Zezinea. Guke oinbe etxierako txala eltzen dugu. Oinbe atxekuten dauzaren gabon hostien. Bai, urtarri dien. Da, izterren zati handi bat, gatza zipini, da neukiten dauz, enarrak ipinten daue balda baten, eola kontzi baten, plastiko baten, da frigorifiko handi bat dekau, da kanpoen eukibarik umedadiek eta antxekuten dauz hartu frigorifikoen, da... Eta gatzatan euki. Gatzatan euki, gatza aztako haute, ez dakizen baten denporan euki da, ben amagos bateun, edo igual gehiago. Gero etara, da uretan euki beratzen pizkat gatzak entzeko. Ziketu, emote hotza piperre nati, piperre neokelie eta hori joaz da berakatzaz pintaute. Lan esaltza bat preparaten daulen hau. Da pixua zipinia plastaute, gero ebateko eukidaizen, eta jadak ebateko formiemon zapal-zapal inde, pixua bataz. Da gero handeko ez, ondino gero ez dugu. Ez da zuen probau ondino.